Fantasia hasi da gaurtik igandera arte euskal kulturak amets egiteko espazio bizia izango du Durangoko 58. azokan. Sormenaren fantasiaz gozatu nahi duten guztien eskura. 10:00 ireki dituzte Landako guneko ateak eta goizean goizetik jendetza batu da. Landako barruan liburu, disko eta abarren eskaintza aberatsa da. 257 erakusmaitan banatuta, 170 partaide izango dira. Horietatik zeinbait auto ekoizleen estant berezian. Aurtengo ustari dagokienez, 950 nobedade erakutsiko dira. Aurten egitaragoa gainera, anitza, gaztea eta fantasiaz beterikoa izango da. Izan ere, gazteei eskiniko zaie, abenduaren 8 eguna, Gazte Estandaren 2. edizioarekin. Arratsaldeon guztioi abenduak ditu, fantasiadak ateak ireki ditu. 11 telebistako lantaldea Durangon izango da egunotan. Horrez gain, ahotzenako kontzertu guztiak ikusteko aukera izango duzue hemen 11 telebistan. Hainbat zuzenean eskiniko ditugu, gaurkoan adibidez, Ziraun eta Arima. Horrez gain, 10:00 aurrera egun osoko kontzertuak eskainiko ditugu. Bada Durangora goa zuzenean, bertan baitago Paul Elizondo lankidea. Kaixo, Paul? Arratsaldeon, bai. Beno, azokak... Durangoko azokan? Bai, azokak ateak ireki ditu, ezta? Baskolo ordua da eta ohikoa da, orai Landako gunea ustea apur bat. Hala ere, zein da giroa momentu honetan, Paul? Esan beharra daukat gaurko giroa, nahiko giro aberatsa izaten ari dela, ateak ireki diren momentutik jendea oso prest partaile agertu da, eta hor fantasia hitza eta gazte eta aniztasun hori airean daudela esan dezakegu. Sartu barri gagoz, eta ja fantasia liburuetan ja tope dabe. Ja liburu pare bat erosi dabez, eta fantasia danien topeten dabe, Fantasia bateko ipuinetan, bateko jolasetan, bestekin, da fantasia bera azokie bada, fantasia. Gure fantasia, da, gure gustatzen zaizkigun taldeak ezagutzea eta haiekin denbora pizkatxo bat pasatzea. Gian aurrekiko enfokaturik dauden gauzatxoak o liburuak batez ere, eta, bueno. Hombre, anitza uste dut izango dela urtero modun musika, dantza, literatura eta dana eukiko dugula, eta gaztea, esan dauen ezberak bebai, etorkizuneko gazteak ere animatzeko, ona etortzeko eta artea egiteko. Musikak beti deko leku handia hemen, eta gazteentzat bebai nahiko aukera dauz musika entzuteko. Bueno, gu izateko urtero gatozen bezero, edo parte hartzaileak, edo Gerniketik gatoz. Da, betiko moduen hemen beti fantasia beti urtero goten da, ezta? Eta urton leloa fantasia da, baina urteroko kontua, edo, izez, pedo nik. Nik urtero etortzen naiz gurasoekin. Ez, urtero etortzen az. Urtero etortzen gera, eta da ikusteko, fantasio hori inguruan ze berri ekartzen duten, edo ze aldaketa dago, no? Ez dut uste, ze beste gauza batzuk deko aziteko, baina gaur igual egoiz oso emango dugu hemen. Geur deuki dugu amesa, geur egun osoa bertonik txekotan gara, eta gero ikusko da, beti, oioko ametik domekara arte, igual, suerto leke beste egunen baten bertora urratzia, eskenik ez dugu asko du bihar. Amarterdietan markatu ate irekiera izan da, eta bertan izan zara, ezta? Goizean goizetik jendea, kulturzaleak, ilarak, ilusioa eta baita fantasia ere, Paul, nola joan da goiza? Hala da, ikusi duzuen bezala kale galdeketan jarrerarik falta ez den arren, 10:00 ateak ireki diren momentutik jendezka izugarria sartu da ateetatik. Ilara mordoa daude estanetan musika, aldizkariak eta artistak ezagutzeko batik bat hasieratik jende mordoa sartu dela esan dugu, baina orain jateko ordua delarik, badijoa pizkanaka gutxitzen Durangoko Landako gunea, hala ere, arratsalderako jende gehiago espero dugu hemen.
Gaurtik igandera bitartean, kulturaren plazaz disfrutatzeko aukera dago, hainbat ekitaldi daude egunotan Durangon, zein da gaurko egitaraua zehazki? Bai, ala da, hain justu momentu honetan, ordubiak eta 7 diren orduan, ahotsenean, ahotsaren poesia errezitala dago, 125 poeta euskaldun daudenak bertan, horretaz gain, ordu bat erdietan Lilok nora goazen jakin gabe aurkeztuko du, eta gero bestaldetik irudienean, ordu 3 kaldera barkatu, abentura erraldoia aur eta gurasoentzako zinema familia izango dugu. Aurrerago ordutegian eginez gero, 3:30 zagu ganbaran barkatu, izar zailtzailegia liburu aurkezpena izango dugu. Eskerrik asko Paul Elizondo lankidea eta bilera arte. Agur, eskerrik asko. Eta goizean gainera Durango Onden Amekako lantaldea Jon Baiarekin, Kainakairekin eta Bulego taldearekin izan da, eta galdetu diete zelan joan den lehenengo eguna eta zer espero duten Durangoko azokaz ikusi. Bueno, goiza oso ondo doa, jende asko hurbiltzen ari da eta oso hunkigarria da baita ere. Jendearen sentimenduak entzutea eta ze historia kontatzen dituzten, zure kantuekin edo zurekin daukaten harreman virtualetik ere bai, eta niretzat zoragarria da, ez naiz nekatzen hemen egoteaz, eta azkenean hau da gure arnasa eta hau da gure bizitza, eta hemen dagoen jendeari esker gara norbait, eta ni saiatzen naiz beraiei aldudan guztia ematen. Guretzat goize oso politia izeten nahi da, disko berrixekin gatoz aurten azokara, eta ilusizioek eigu ez, lehenengo ordutik eta lehenengo momentutik hilarak eukitzia, zalego eukitzia gurekin eoteko gaukin, eta eiz esan disfrutatzen nahi da ez, azkenin urte osun zierreztego eukitzen aukeraik gure zalegoekin bertatik berta izketan eiteko, eta Durangoko azokik emateigu hortako aukera pixket. Bai, hori da, eta gero espero deuna azokiati da, olaxe jende mordo bat eukitzie estandanetan, jende animatzie, eta hoxe aurrea. Bueno, kaixo, Kainakai naiz, hemen, Kainakai dendan, Durangoko azokan, ja daramagu goiz guztia hemen, eta egia esan oso pozik, ilusionatuta geunden, ze azken finean ja etortzea eta guztia politik guztia ilusioa egiten dugu, hainbeste lanaren ostean. Eta zer espero dudan? Badaukat gogoak jendearekin egoteko, jendea ezagutzeko, uste dut placer bat dela jendea hurbiltzea eta ezagutzea, eta guretzat artistentzat, polita da izatea harreman hori, eta ez dakit, bai espero dut hemen kideekin gustora egotea, eta ez dakit, beste artista batzuk ezagutzea bai. Azoka hasi baino ez da, eta sortzaileek zein herritarrek ilusioa dute batez ere. Landako guneak ateak ireki ditu eta igandera bitartean euskal kulturaren epizentroa bilakatuko da. Bueltan da bera sormena, magia, Durangoko azokaren fantasia. Modan dauden joerak izango ditu 58. azokak, eta 457 erakusmaitan banatuta 689 liburu eta 179 disko edo musika produktu aurkeztuko dituzte. Izaskun Eiakuriaga, Gerediaga elkarteko kidea. Beste urte batzuetan baino erakusmai gehiago, hori egia da. Aurreko urteetan baino eskari gehiago izan ditugulako eta beraz erakusmaien kopuru handiagoa izango da, eta aurreko urtean lehenengoz jarri genduen modura QR kodeak izango dira, iaz baino gehiago gainera, nobedadeak QR kodeak irakurrita entzuteko, musika nobedadei buruz nabil, eta gero apalategi bat aurkituko dau bertaratzen danak, eta apalategi horretan erosi aurretik edo erosi ostean nobedadeak diran euskarazko liburuak esku artean ibilteko aukerea izango dau patxada osoz. Eta gero 457 erakusmaitan badanetariko nobedadeak, 450 nobedade zerrendatu ditugu guk, gure webgunean gainera konsultatzeko aukera dago bertara azokara gerturatu aurretik. Beraz, nik esango nuke euskaraz sortzen dan horren erakusleio handi bat eta saltoki handi bat aurkituko duela
landako gunera gerturatzen danak, eta gero landako inguruan horretako askok euren sormen lanak aurrez aurre eta publikoarekin elkar eraginda aurkeztuko dituzte 275 ekitaldi diferentetan. Hori guzti hori aurkituko dau Durangoko azokara gerturatzen danak, eta zelan ez, azokak berezkoa daukan giroa, jai giroa, lagunarte giro hori be, nik uste dut aurkituko duela etortzen danak, Durangora etortzen danak. Durangoko azokaren egitarauak aur, gazte, zein helduentzako denetariko jarduerak jasoko ditu. Abenduaren 6 kamarera ospatuko da azoka baino gehiago, dena. Kultura, hitzaldiak, kontzertuak eta askoz gehiago. Izan ere, Durangoko azokak egun osoko plana eskaintzen du. 275 ekitaldi antolatu dituzte gainera aurtengo azokarako. Izaskun Eiakuriaga, Gerediaga elkarteko kidea. Batetik dago, familia giroan azokara bizitara datozenentzat eta gaztetxoenei zuzenduta beren beregi gainera beraientzako diran liburu eta disko eta egitasmoen aurkezpenak izango dira Sagu Ganbaran. Ahotseneak bi kokagune daukaz, batetik Plateruena kultura terpean musika arloko aurkezpenak, nobedadeak aurkeztuko dira, 30 minutuko kontzertu laburrak izaten dira, eta Bartolome Ertzila musika eskolan ahotsenea literatura gazlotuta euskarazko literatura lanak ezagutzeko aukerea egongo da. Landako gunean bertan be, badaukaguz bi gune. Abenduaren 6 eta 7 kabia, hau da, mundu digitalean sortudan guzti horren erakusleio izango da areto nagusia, landako gunean dagoana, eta gero abenduaren 8, 9 eta 10 Talaia izena hartuko du, eta hor divulgazio liburuak, maiinguruak, egitasmoen aurkezpenak eta izango dira landako guneko areto nagusian. Eta gero badaude beste 3 espazio nabarmendu nahiko nituzkenak. Batetik, Zugasa Zinema, bertan ikusentzunezkoak, euskarazko ikusentzunezko oso diferenteak egunean zehar ikusteko aukera izango duguna. San Agustin kulturgunean euskaraz sortzen den antzerki laburrak edo arte eszenikoak hobeto esan da, ez da bakarrik antzerkia, dantza ikuskizunape izango dira San Agustin kulturgunean, eta gero ez dut ahaztu nahi Durangoko museoa, ze iaz Durangoko museoan ere Durangoko azokatik bertatik programazio txiki bat atondu gendun, eta aurten be, han igongo da zer ikusi eta zer entzun. Eta berak, Durangoko museoak berak eskaintzen duen behin-behineko erakusketa bebai, Agustin Ibarrolari eskainitako erakusketa. Beraz, landako gunea izango da epizentroa edo gune nagusia, baina gero badaude horrek 275 ekitaldi horrek sakabanatuta gune diferentetan. Sagu Ganbara, Irudienea, Eszenatokia, Durangoko museoa, ahotsenea literatura edo solasaldiak, ahotsenea zuzenekoak edo musika, eta gero landako gune barruan dauden Talaia eta Kabia. Eta norakoa izango da aurtengo azoka? Gaztea eta anitza. Bi ezaugarri horiek nabarmendu ditu Gerediaga elkarteak. Hain zuzen ere, gaztei eskainiko zaie abenduaren 8ko eguna, Gazte Estandaren 2. edizioarekin. Izaskun Eiakuriaga, Gerediaga elkarteko kidea. Gazteak nahi ditugu. Gazteak nahi ditugu, gainontzeko ape bai, eskara astuten gainontzekoena, baina bereziki gaztei deia egin nahi izan diegu, eta gainera fantasia da leloa, euren hizkuntzan eureri zuzenduta dago. Gero, fantasia daren irakurketa modu diferentetan egin daiteke argitartearen arabera, baina bereziki guk hori leloa aukeratu dugu eurei zuzenduta. Ze euren hizkuntzan fantasia dana da oso gauza, esperientzi ona, bizitzekoa itzela. Horregatik guk esan nahi diegu gazteei, Durangoko azoka ondino ezagutzen ez da ben horrei, etorri, ze Durangoko azoka badala fantasia bat. Eta anitza eta gaztea dela esan dugu aurtengo Durangoko azoka, ze konturatu gara egitaraua prestatzen gabiltzala, eta ez bakarrik egitaraua. Nobedadeak, urteko nobedadeen zerrenda egiten da ibili garanean, eta konturatu gara zenbat jente gazte dabilen sortzen. Eta hori nabarmendu gura dugu. Hau da,
zuen adinekoak, zuen belaunaldikoak hortxe dabiz euskaraz sortzen eta gainera oso kalidade honeko sorkuntza izaten dabil. Eta horren erakusleio izatea nahi dugu azoka, edo horren erakusleio ere izatea nahi dugu azoka. Eta gazteak erakarri asmoz, bereziki abenduaren 8an zuk aitatu dozunez, Gazte Estandaren 2. edizioa antolatu dugu, berez gune guztietan ahalegindu gara gazteek sortuta edo gazteentzako erakargarri izan daitezkezan ekitaldiak, aurkezpenak egun horretan antolatzen. Era horretara plana aurkitu dezaketelako Durangoko azokaren berezko egitarauan gazteek bai goizez eta bai arratzaldez. Eta gero antolatu ditugu gazte horrek alkartzeko bi ekimen. Batetik, bazkari bat eta aurtengo musika nobedadeekaz bingo musikatu bat, bazkalo ostea pizkat girotzeko, eta gero gauean azokak ateak izten dituenean eta guneetako egitarau guztia amaituta dagoanean, bertan Landako plazan, kanpoan, karpa bat ipini dugu, gaur egunean zehar ipintzen da bize karpa hori, eta karpa horretan egongo da goizaldeko ordubiak arte edo kontzertua eta DJ saioak. Katu, taldeak eskainiko dago kontzertua lehenengo, eta gero madarikatuak izeneko taldeak, DJ taldeak girotuko dau Durangoko azokako gau. Aurten ez da online salmentarik egongo, azoka presentzialen aldeko apustua egin baitute antolatzaileek. Ehunka nobedade beraz kulturaren plazan egongo dira, eta Katakarrak argitalatzeak Durangoko azokarako prestatu dituzten liburuak erakutsi dizkigu. Nere afiliat eta Edoi Etzarterekin izan da 11ko lantaldea, Iruñako 11ko lantaldea, eta Durangora begira aurkeztuko dituzten liburu ez gain egiten duten prestakuntza azaldu digute. Durangoko azoka aitzaki hartuta, Katakrakera heldu gara, Edoi Etxarte eta Nere afiliatekin solastatzera, ea ze liburu aurkeztuko dituzten bertan, eta zer eskainiko diguten aurten. Bueno, urteko une garrantzitsu bat, ez? Beste batetik, barrura begira ematen digulako aukera ikusteko zer egin dugun, urte betean, ez? Oso zorrotza den mozketa bat da, ez? Azkenean, urteak ematen dizu irudi bat, baina egia esan liburuaren zikloa ez da zehazki urteak markatzen duena, zer ikusi handia badauka segurazki ikasturtearekin, ez? Irailetik irailera gertatzen den horrekin, ez? Orduan ematen dizu irudi bat. Eta gero, jendearekin egoteko aukera, eta ekonomikoki ere, une garrantzitsu bat, ez? 2016an hasi ginenetik eta COVID-aren tartea kontuan izan da, 7. urtea. Berez jarraian bertara goazela, guretzat oso prozesu ezberdina izan da, lehenengo urtetik ona egin izan dugun bidea, lehenengo urtean 2 libururekin besterik ez ginelako joan, eta postu konpartitu batekin, eta eta hortik gutxika bide bat egin dugu, eta horten azkenean 3 posturekin gaude Durangoko azokan. Izan ere, nobedade askoz gehiago ditugulako, gure funtsa ere zabaldu delako pila bat, eta urten LP berri bat ere atera dugulako. Bueno, guk urtea banatua dugu, egia da, Durangora begira baino, udazken neguari begiratzen diogu. Eta are gehiago, saiatzen garena da, liburuak alik eta lasterren ateratzen, interesatzen zaiguna delako liburu dendetan, liburuak egiten duen ibilbide hori, ez? Eta orduan, eta lehenago atera liburu bat, orduan eta ibilbide luzeagoa izan dezake liburu dendetan, ez? Azken batean Durango 5 egun dira, aurten, baina liburu dendak urte osoan daude, ez? Eta uste dugu gainera dela zaindu beharreko zerbait, eta gu saiatzen gara, ez? Zentzu horretan, alik eta lasterren argitaratzen liburuak. Horrek ez dukentzen, noski, intensitate handiko 6 egun direla, ez? Prestako eta egunak aurretik eta ostetik kontuan hartzen baldin badituzu, segurazki ia 2 asteko intensitate handiko lana eta unea da, ez? Gainera, aurkezpenak egoten dira, pasatzen da jende asko, ez? Liburuetan parte hartu duena modu diferenteetan, jendea urtetik urtera ikusten duzuna hitzordu horretan. Askoz lan handiago egin. Nik bai esan nuke, nolabait Durangoko azokak baldintzatzen duela gure
ez, gure urtearen parte handi bat, ez, Durangori begira egiten dugulako ere plangintza eta energia banaketa ere bai, guretzat oso momentu garrantzitsua da, edoik esan duenarengatik, baina, bueno, ikusten dugu ere gure liburuek harrera ona duten edo ez, oso momentu polita delako irakurlearekin zuzenean egoteko. Eta esanen nuke lan estresari begira, baina harremanen begira ere bai, jende askori eskatzen dugu ere etortzeko, auzolanaren sentsazioa ere izaten da, jendea datorrelako edo bai kafe bate ekartzera edo gurekin rato bate gotera ere postuan, eta nolabait, ziklo berezi bat da Durangoko lana bai. Bueno, eramango ditugu euskaraz gure funtseko liburu guztiak, ze gainera Durangon sarritan sorpresa gertatzen dira, gerta daiteke urte bat, bi, ala gertatu zaigu 4 urte dauzkan liburu batek harrera polita izatea ez, alako batean denbagun ezakit, gai hori lehen planora datorrelako, ez? Hain justu ere, esaterako, ez? Guk argitaratu genuen lehenengo liburua, Angela Davisen askatasuna etengabeko borroka bat, da, bain justu ere Palestinari buruz, eta Estatu Batuetako beltzen kontrako errepresioari buruzko liburu bada, halako batean, ez? Lehen mailara datorrena aktualidadearen gatik, ez? Horretaz gain izango ditugu 6 liburu berri, iazko Durangotik, horietako batzuk azokan aurkeztuko ditugunak, ez? Etxe bizitzaren auzia kasu, gai nahiko importantea eta liburu klasiko batekin landuko duguna. Ekarri dugu baita ere Gizadiaren oren gorenak, Stefan Zweigen obra ezagunena eta itzulpen zoragarria egin duena Edorta Mataukok. Aurkeztuko dugu baita ere azokan transgresioa irakasgai, argitaratzen dugun Bell Hooksen bigarren liburua da, lehenengoak harrera zoragarria izan zuen, feminismoa denon kontua da. Eta maiatzekainan argitaratu genuen Hannah Arendten Eichmann Jerusalemen liburua, berez liburu hau duela 15 urte euskarara ekarri zen, baina itzulpen berri batekin ekarri genuen, hitzaurre berri batekin, eta aurten 60 urte betetzen dituen liburu bada, eta baita ere, hain justu ere orain Israel eta Palestinan gertatzen denari oso lotutako gaia da, ez? Eta badugu baita ere, aurten aurreneko egin dugun eta ez dakit, segurazki errepika izina izango den proiektu baten emaitza, ez? Eta da LP bikoitz bat argitaratu dugula, 15 abestirekin, liburuxka mardul batekin, argazki mordoarekin, eta bertan jasotzen diren 15 abesti hauek dira, hain justu ere, Katakrakek argitaletxe gisa urte hauetan argitaratu dituen liburuetatik abiatuta egin diren abesti originalak, ez? Eta talde mordoa dago, 87 musikari, ikusentzunezko artistak ere tartean egon dira, eta bueno, bada emaitza bat azken asteotan disko gisa mugitu dena, eta baita ere plataformetan, eta guretzako orain arte egin gabeko abentura bada, eta hantxe izango dugu baita ere. Eta Iruñatik Arabara, Nafarroatik Arabara, 52 ardo upeltegik hartuko dute parte Gasteizko Ardo Araba azokaren 16. edizioan. Ardoaz gain, pintxoak ere izango dira protagonista. Arabako Errioxako ardoa, Arabako txakolina eta sagardoa izango dira besteak beste Ardo Araba azokako gonbidatu nagusiak. Abenduaren 6-etik 9 arte, Gasteizeko azoka enogastronomikoaren 16. edizioan 52 ardo upeltegik eta 28 sukaldeek eskainitako ardoak eta pintxoak dastatu ahal izango dira. 3 dastatze egune egongo dira. Provintzia plazan, Plaza Berrian eta Foru plazan hain zuzen. Era berean, Gasteizeko erdialdeko zein auzoetako hainbat taberna eta jatetxeek ere eskaintza eta ekintza bereziak izango dituzte egun hauetan zehar. Jardunaldi hauei amaiera emateko, Sumun bai Ardo Araba ekimena burutuko da Goiuri jauregian,
non Euskal Herriko ardo berezienak dastatzea posible izango den. Ardo Arabako egitaraua online eskuratu daiteke ardoaraba.com webgunean. Eta Arabatik Nafarroara, azaroaren 29an Iruñeko patroiaren eguna ospatu zen. Egunean zehar, hainbat ekitaldi egin zituzten. Sí, estuve. Pues ezin nuen joan, ezin nintzen joan. Ez nintzen hemen, kanpoan nintzen, orduan ez nuen ikusi. Ezin dut deus erran. Egon nintzen behiratzen peina urrundik, ez nintzen egon. Ez ginen egon. Los farolillos. Gaixoa zegoen, inigo eta orduan etxean egon ginen. Bai, izan da, ni gustatu zai ideia, eta oso polita izan da. Entikan entzun dut. Bai, egon nintzen gustora, baina jende mordoa egon zen, hori bai. Takit, egon nintzen nahiko urrun, porque hori ezagun jende pila eta gobiatu nintzen pixka eta orduan urrundik, baina ez dakit. Ez, niri ez. Ez. Bai, niregatik bai. Gustatu zait asko eta izan da, atentzio deitu duen zerbait. Bino hobekiko. Ez aurten bezala. Si no pasa nada malo, inconveniente, sí. Nola esan euskaraz, por el tema residuos eta... Eta Nafarroatik Bizkaira, herriai memoria gara izeneko liburua ondu du Kandelaria Kulturelkarteak, Andrea Egozkue eta Esteban Serrano urtebete saritu dira ikerketa lanak egiten, Plentzia, Gorliz, Lemoiz eta Barrika udalerrietan bizi izandako errepresio kasuak aztertzeko. Eta gaiari heltzeko pantaiaren bestaldean dugu Andrea Egozkue Kandelariako kidea eta herri memoria gara liburuaren egietako bat. Kaixo, Andrea? Kaixo. Herri memoria gara izeneko liburaren aurkezpena abenduaren 5ean egin zenuten, jendetza bildu zen gainera urtebeteko lanaren ostean Kandelariak liburua eta egutegia argitaratu du. Lehen aipatu dugu ezta, Plentzia, Gorliz, Lemoiz eta Barrika udalerrietan izandako errepresio kasuak aztertu dituzue, baina nolakoa izan da prozesua? Prozesua uste genuena, baino luzeagoa. Esan duzun bezala urtebete daramagu lanean, eta hasieran eduki genuenean ideia, gure buruan zegoen egutegi bat egitea, ez? Eta historiak biltzen hasi ginenean, konturatu ginen, istorio batek beste batera